igande hontan 7 laurden gutxi aldera jakin izan genuen Donostin, Garberan konkretuki, lapurketa bat izan zela, telefono eta elektroniko material denda batean. Gerturatu ginen, patruiak gautza joan ginen, eta jakin genuen nola izan zen, eta ja ze kotxekin lapurtuta eta datu batzuk jaso genuen. Datu horik eukita, segituan beste ertzainetxeari eta beste patruia zeren lanean guztiari pasaziaten matrikulak eta datu guztiek, eta hortik orduerdi aldea, pixkat gehiago, Gasteiz alden, Luko konkretuki, ja hor ikusi genuen bi berebil horik, abiadura handikin zihoztela. Orduan, kontrol batzuek ipini genituen, Gasteizko ertzainak, kontrol batzuk ipini genituen, konturatu zienean beren sentido zihoazen buelta eman zuten, eta guren kontra topa egin zuten behintzet aurrenekoa, eta bigarrena baita ere gurekin istripoa egin zuen. Hortik gertatu zena badakizue, 10 ertzain zaurituak izan ziren, eta azkenean hor zihoazen 5 pertsona atxilotu egin genuen. Zorionez ja uzitik atera da, ertzain hau, oain plantan dago, eta ia lehenbailen bere etxea joten dan eta sendatzen dan. Hori aparte, baita esan behar da gure lankilek eta gure ertzainek egindako profesionaltasun lan egin zuena, atxilotutako jendearekiko eta aktuazioarekiko. Eta gero ere hemendik besarkada bat eman zaurituak izan ziren ertzain guzti hori.